Beraz, ea, denon artean, elkarlanean, lan txukun bat egiteko gai garen. Horren aurrean, gure jarrera edo gure asmoa zein da, esan bezala, elkarlana. Herriak hori eskatu digu. Jarrera, elkarrizketa, hori dena bultzatu behar dugu. Kaixo aizkidek, arratsaldeon, hemenago, Gesaltzan, Añanako Gatzagan. Ezin leku berik aukeratu, atzoko trago gazia irensten ari garela adierazteko. Hain zuzen ere, emaitza zerarekin, hauteskundetako emaitzarekin zapore gazi gozoa izan bagenuen, atzoko bileraren ondorenean geratu zaiguna gazia izan da. Gu, hauteskundetako emaitzak ikusi eta herriaren erdien botoak jaso genituela esanez, joan ginen, udalaren eratze plenoaren ondoren batzordeak eta liberazioak eta ordainsariak eta antolatzeko plenoa egingo da datorren astean eta ura prestatzeko bileratxo bat eskatu ziguten alderdi jeltzaleko 3 ordezkari izango zirela eta gu ere joateko, eta gu 3 ordezkari joan ginen. Handik esan bezala zapore gaziarekin atera ginen. Izan ere gu inusente joan ginen esanez, botoen erdia gureak izan dira, alkatezazuek daukazue, baina herriaren erdia ordezkatzen dugu eta gainera entzun dizuegu elkarlana hitza erabili duzuela behin eta berriz, elkarlana egin nahi duzuela zuen proiektuak aurrera ateratzeko, eta guk horri heldu genion, elkarlanerako prest gatoz, eta beraz, proposatzen dizuegu batzordeak eta banatu, erdi bana edo zuek esango duzue nola banatuko ditugun, edo elkarrekin adostuko dugu nola banatzen ditugun, eta elkarrekin lan egingo dugu, agintean batzuk eta besteako oposizioan izan ordez. Eta erantzuna laburra eta tristea izan zen. Ez, gu agintean, zuek oposizioan. Horixe. Ikusten duzuenez, elkarlana hitzarekin ez dugu denok gauza bera ulertzen dirudienez. Lehen ere gertatu izan zait niri gauza bat esan, eta nik nire solaskideak nik nahi nuena ulertu, ez zuei izatzen duzula gertatu horrelakorik? Niri bai, ara. Elkarlana.